Talde hau sortu genuenetik, errestazunak herri honetan, zero. Ez da gauza berri bat, hilabete da mazkigu hau prestatzen. Sokamuturre ere, ohitura zan. Eta ez gaude animalien tratu txarren alde. Baina zein dezu hau animalien aurkako tratu txarrekin alderatu. Hemen kontua da gizonak menditik antortxikin jaisten direla eta guk behan itxaroten degula, ohiturak hori dio. Ohitura matxista batek dio hori. Argatik, ez dago hori. Zatik ez zaren saiora jun? Zuri nork esan dizu ez dezela jun? Itxas ertzetik. Zu gara Zazu zara. Nere amonaren ama ala zelako. Zazu, oso izen polita da.